Gero pensionisten movimentuan be hartzen dozu parte, ezta? Bai. Eta posi gainera, medikoan zegin, Baina pensionistena zer eskatzen dozu, eba? 1080. Sobre todo, gehien bat Andresko entzako eta Largun entzako. Minimoa, ezta? Minimo. Ze jente bitxiko dute zo jentik, pentsetan da baino bitxia. Galdera oker bat egingo, gaizto bat. Bai. Eta ipentsatzen duen 1.080 bizi leikela? Ez. Parkatin, Ez, ez beste batzu diguen gitxeo bat pasako zuen. Baina nik bizinok bagustora. Baina nik ezin zuen 1.080 euroaz. Etzie pagatu behar badon? Horten horrentie, arbize, txakurre, telefonoe, kalefazinoa. etxoa dipini beten, etxata guztetan kalefazinoa. Bueno, baina. Izterrez jarra, bai, dana, que 1.000 euroaz, nik errenti izpaneuki, bueno, todo por culo. A la residencia, bai, zeren, etxaiak. Bai, bueno, hasi ginen, zazpi urte da, isemotio gontzen eruen, hasi ginen pensionista. Eta hasi ginen batzartzen, da jentik pila bat, eta alkati eta zanak. Alkati dituzko guri, hori etiko. Eta jumitzazen, eta gu hasi ginen, baina gero konturetu gintzazen, politiza egiten zala. Zer PNV gauzaba gure joan, jubilau beste gauzaba gure joan, jubilau eta nago goitu kolore guztizetako. PNV gitxok ondo hartzen, ez doko onartzen. Guk gero hasi ginen, eta negu bat gogorra, hotza. Eta problemak eguazen berri zen jentiek. Eguazen diru problemak kalefazin isotzeko eta gaza erosteko eta hainbeste gauza. Eta jugu gitzazen gu rebindiketan diru, horrek jentioi enlistau bat ikusi zelan dago esan eta lagundu negu epasetan behitzen desente. Torre zuen ongo alkatie, durungoko alkatie. Bidoia, ez, Mireia. Etorri zuen, emozkoan txapa bat, Kristo nagusi polite, eta... Mankomunidadeko... Ordu mankomunidadeko nagoen. Eta txapa bat oso polite, oso logikoa, eta baina, nahi nagarra. Bezarozkoan, bueno, datorren urterako, iken badozue, plan bat, estudize bat, zeintzuk premian dago ezan, da gero pasau, eta gero bat 6 hilabetera. Zer diozuzu 6 hilabetera? Eusat bidiez ontxe, da reman entre bat izteko zuen, jentia imoteko laguntza, ez dut zango 200 euro, aiba, ez, renta bat pagaiozu. Pagaiozu argize, eukidazen argize, isotute, kalefazio isotute eta gauzazko. Eukin izuk, zer bat, Jesus, etxe bat, jubilau nintzak etxe bat. Hasi gintzazen, jubilau netziaz, firma batzen, manifestazioek egiten, bat eta beste eta gero eta txarra. Eta ja lortu genuen, zera, Jesus, jubilau etxe. Eta jentie bat, txeko kalefazioa. Txeko zen maizet jokatzeko. Zozer erateko. Eta mila gauza, eta jentie, bentzaiz etorto, egon antxe, negua antxe pasau, udan egin horbestok egote, baina neguen, etxien kalefazio isotu ezeki erren, eta errezo guztizaz ganera. Horrek aurreztu ere dutze jantiai. Ni noguten, ni ondino jubilo nahi. Jubilo bari nahi. Jubilo bari kama. Bai, eta hoize, bentzet hori lortu genduen. Jubiletxe eikie, eta jentia egon daiten, azaro hartuan, gustora. Gero, hori, movimiento pensionistak egin genduen. Gero, hasi ginen beste gauzabataz. Txea, zer, zango. Beti rebindiketan, hori da, ayuntamentuak ez, da, zagabo, ez. Aztelenero egiten duzu manifestazio. Eta, 50 lagun, zazpi urtin egon, bioke. Bai. Aztelero, 12 tanan. Euriziken da beni, elizpera sartzen gaitu. Baina ostien, ayuntamentu neurrien, zerkati etxak guztetan ez zer gu ikusti. Pentsionista gudun. Atzo egon ginen zerakik eta palestinagatik eta orduan bera betorrezua. Ostien,